edo zer dugu posible egunean egin zan bilketa egin eta piraten bitartez azkenian lortu zian 13 tona edo janari, egia esan desbordatuak eta ikusi ginen. 13 tonatik erdia juntzan Banco de Alimentos horta, Gipuzkoako Banco de Alimentos eta beste erdia ba Saharako elkarte lagunen elkartera. Esan behar dugu ba guretzat aurten piraten erantzuna izan dela sorpresa bat eta bueno, pues ez usteko oso atsegingarria izan dela guretzat. Donostiako Saharako lagunen elkartea darama urte desente lanean, jaiosanean helburu garbi bat zeukan eta zan salatzea Saharar herria bizi duen egoera. Oso garbi daukagu Marokok egiten ari dana Saharar herriarekin ba alde guztietatik jasan ezina dela. Alde batetik dago borroka politikoa nolabait, ez? Baino bueno, pues bitartean 40 urte daramate provisionalidade horretan eta beharrezkoa ikusten genuen, bueno, bizi duin bat aurrera eramateko laguntza behartzutela, ez? Elkarte honek egiten duna da proiektu guzti horiek kudeatu kanpamentutan. Eta hortik aparte, ba saiatzen gera hirian sensibilizazio kanpainak egiten. Gero ba bi gauza potente hemen egiten direnak dira oporrak bakean, udaro egiten dana, umeak etortzen direnean familietara eta bestea bada hau, ez, janari bilketarena. Guk hemen zentralizatzen dugu Gipuzkoakoa. Kotxerasek eusten digu tokia, ematen digu laguntza pila, jasotako elikagai guztiak hemen biltzen dira eta hemen egiten da zafarrantzo lana, ez? Elikagai guzti horiek sailkatu, produktoka, palitizatu eta gero karabana irtera iristen danean kamioiak kargatu eta agur berezi bat eman, ez? Gure lanketa da, ba, kamionak prestatu bidaia egiteko, ekartzen ditugu, ba, nahiz Bilbotikan, Gasteiztikan, Zarauzaren joan izan du gara, eta bueno, nahi ekarri, preskatzen ditugu, kamionak kargatu, eta ateratzen gara, ba, otxaian, ba, irugarren arun batean, edo bigarrenan, segun tokatzen lan. Aurten karabana Donostiatik aterako da, otxailaren 21an eta Zurriolatik aterako da. No hace falta solo los alimentos, necesitamos un apoyo político y apoyo de verdad. Necesitamos que la gente que se mueva, que se manifiesta, que se manda cartas para que este conflicto termine y que tenga una salida. Honen aurrean ba ikusten dugu ba jarraitu bar regula horrelako ekarpenak egiten, ba azkenan gure mugimenduak elkartasuna adierazten pues behar duten haiei eta lagundu behar diegula uste dugun guzti hoiei eta hori eskerrak ematea beraiei, ben ere bai kriston lana daukatela, hau dena areaino eramaten. Pues mila esker ematen dizkiegu piratei, ze aportazio gainea desente izan da eta bueno, guretzat esate dizuet, chapo.